solideitzen pieza bat estruitzeko, adibidez, 50 milimetro diametro duen zilindro bat eta 50 milimetroko luzera duena, egin behar da. Estruitu, esaten dugu ze planotan nahi dugun borobil hori marraztu, eta hemen sartzen gea AutoCADek zituen agindu antzekoetan. Bai, orduan, hemen borobil bat sortzeko egiten dugu eta aldegu akotatu borobil hori edo bestela hemen jarri zenbatekoan. Dimensionekin esaten dugu 50ko izan behar. Izten dugu bozetoa eta aldegu edo gora eta bera luzatu edo alde batea bakarrik luzatu. Gora ala bera. Adibidez, bi aldeta jartzen badugu 50ko luzerakin, finish, hemeneko.